Poliki. Kaixo urtza berriro hemen, korrikan. Orduan ez dizu kalabrerik ematen lekukoak edo bai. Bai? Bueno, mesutxo bat daukat, baina kanporena. Baina uste dut, beso hau euskal zale guztiona dela. Eskerrik asko, 80. hamarkadan. Euskaren alde hainbeste lan egiteagatik. Eta txakurra ametsak batzutan gauza zoragarri bihurtzen dira. Eskerrik asko denon partez. Txalo handi bat, eskerrik asko urtza. Eskerrik asko, korrika oparitzeagatik, begira, ederra egin zenuten, ederra! Txalo handi bat! Haupa! Ea bagoaz, poliki ingo dugu, tipi-tapa. Tipitapa. Horia gozatu kilometroa. Eskerrik asko. Puntualia, korrikara batzeagatik zuek ere. Hori da, zanto, gozatu. Txiri huelte eman, nahi bauzu. Hori da. Onkelaren fandango berri bat bezala. Hau pasue. Hau pautza, eskerrik asko. Poliki. Gozatu eguna, Maia. Hori da. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka txola, tajlatik gazara, hor da gure gogoa. Egunerokoan ere.